Azteko, ja da oso gutxi falta denean, EH Bilduko Bizkaiko aldun nagusi gaia da, gure gaurko gonbidatua, Iker Casanova, egunon. Kaixo, egunon. Beno, eskarmentua duzu instituzio publikoetan, 9 urte eman dituzu Gasteizko parlamentuan, eta EH Bilduren legebiltzarkide ezagunenetarikoa bihurtu zara. Pena edo, eman aldizu, parlamentuari agur esateak. Hombre, ia da maila personalean ere, ba, pixka bat bai, ez? Hor dauzkat lagun asko, hor asko ikasi dut, eta esan duzun moduan, bizitzaren zati bat eman dut hor, ez? Orduan, bai, sentimenduak bihar izango da nere azkenengo plenoan, eta sentimenduak hor daude, baina baita ere aurrera begira ikusten dudana polita eta motivantea bada, orduan, bueno, sentimenduen nahasketa batekin ebil bai. Esan duzu, asko ikasi duzula, uste duzu parlamentuan egindako bidea baliagarria izango zaizula Bizkaiko instituzio nagusienean lan egiteko, pertsonalki nola egiten diozu aurre Bizkaiko aldun nagusi gai izateari? Bai, legebiltzarrean ikasi dut asko instituzioen funtzionamenduaz, baina baita ere euskal gizartearen egituraketaz eta funtzionamenduaz, ez aukera izan dut interlokuzio zabala izateko eragile askorekin. Aukera esan dut ere beste alderdietako pertsonekin eta bozeramailekin eztabaidatzeko eta nik uste dut hori aberasgarria dela. Askotan alderdien barneko bizitzan pues hitz egiten dugu konbentzituen artean, ez? Baina gizartean ba jendea beste pentsamoldeak dituena, beste pentsakera aukana eta bere ere bakite defendatzen euren posizionamenduak. Orduan elkarrizketa hori nik uste dut aberasgarria dela posizioak sendotzeko, posizioak hobetzeko, batzutan iritziz aldatzeko eta alde horretatik uste dut bai ibilbide instituzionala, bai gizartearen ezagupena eta baita ere, bueno, eztabaidatzeko eta bueno, horrelako ezberdinen arteko elkarrizketa horiek izateko ba, oso importanteak izango direla eta baliagarriak izango direla ibilbide berri honetan ere. Bizkaian jarriko dugu fokua, EH Bilduk inoizko emaitzarik onenak lortuko dituela diozue, inkestek ala diote, Aztikarreko txailean egindako agia da, 11 eserleku eman zizkion EH Bilduri Bizkaian, bat gehiago beraz, 1,6 puntuko igoera, bozka kopurua handituko luken indar politiko bakarra izanik, bi hilabete beranduago egindako bigarren inkestak, 12 eta 13 eserleku artean eman dizkizue, inkestek igoera islatzen dute esan bezala, zergatik uste duzuela izango dela, inoizko emaitzarik onena lortuko duela EH Bilduk Bizkaian, zeintzu dira gakoak? Bueno, Bizkaiko emaitzan ikustu dut funtsezkoa direla, nola ez, Bizkaiko egoerari begira, baina baita ere Euskal Herri mailan. Euskal Herrian ez da aldaketa sozial eta politikorik egongo, Bizkaian mugimendurik ez baude, eta hori ez da baiestapen politikoa, baizik eta, bueno, aritmetika hutsetik ondorioztatzen den baiestapen bat, ez? Bizkaia gabe, ez dago Euskal Herrian askapen prozesu sozial edo nazionalik, eta gero Bizkaia bera ere transformatzeko beharra dauka, uste du azken urtetako politikak gortuta daudela eta beste dinamika batean murgildu behar gara. Uste dugu orokorrean Euskal Herria Bilduk ondo egin duela nazional mailan egitura guztietan, Madrildik Europara, Gasteizko legebiltzarra Nafarroan, eta horrek eman digu Euskal Gizartearen aurrean sinesgarritasun importante bat. Uste dut Bizkaian ere gauzak ondo egin direla. Eta momentu enten pensatzen dugu Euskal Herria Bilduk egiten duen eskaintza politikoa oso egokia dela orokorrean Euskal Herri osoa, baina bereziki Bizkaian eta Bizkaiko zonalde importantenetan termino demografikoetan. Garai gogorra bizi gara aldaketa garaiak eta aldaketa hauetan askotan jendeari arazoak sortzen ari zaizkio, arazo sozioekonomiko larriak, eta Euskal Herria Bilduk badauka ekarpen bat, horria aurre egiteko era kolektibo batean, babes sistema sendo bat sortzen, instituzioa jendearen beharren zerbitzuan jartzen, eta uste dugu, ba, alde batetik ondo egindako lanak, eta beste aldetik momentuak eskatzen duenak EH Bilduren eskaini izanak, aukera emango digula zuk aipatu dituzun emaitza horiek lortzeko eta inkluso hortik aurrera egoteko. Momentuz baikor gara, baina momentuz botontzietan 0 bozka daude eta orain lana egin beharko dugu aurreikuspen on horiek gauzatzeko eta gu jendeari helarazten diogun mezua hori da. Mugi gaitezen, aukera badago, EH Bildu gauza itzelak egin ditzake Bizkaian, emaitza itzelak lor ditzake Bizkaian, baina orain falta zaigu jokaldia maitzea eta azken esfortzu bat egitea, bakigu guk ez daukagula indar mediatiko handirik, baina daukagu indar militante erraldoirik eta hori benetan aktibatzen badugu aipatutako emaitza horiek, aurre ikusitako emaitza horiek gauzatuko dira eta inkluso hobetuko egingo dira.
Paraleloki ezin aintzat ez hartu EAJ-taren nagusitasun zabala ematen diotela inkosta guztiek Bizkaian, zeintzu dira ezker soberanistaren zailtasunak hegemonia horri aurre egiteko edota oro har zeintzu dira hegemonia horri aurre egiteko zailtasunak baita ere? Ba, askotan egin didate galdera hori, azken asteotan eta hilabeteotan, eta beti esaten dut, jakingo banu, ba, praktikan jarriko genukela antidoto bat horren aurrean, ez? Baina evidentea da Bizkaian EAJ-ak ondo kapitalizatu duela alderdi estatalisten gainbera, ez? Eta adibide nabarmena eskerraldean, nere eskerraldean, ez? Non urtetan zehar, amarkadetan zehar PSOE jaunta jabe izan da, eta gaur-gaurko zoik mantentzen du Portugaleteko alkatetza, Bizkaian PSOEek bi alkatetza besterik ez da. Non eta Bizkaian PSOE jaio zen herrialdean eta indartzuen izan den herrialdean eta evidentemente ba sektore politiko horretatik egonda trasbase potente bat PNV-era eta baita ere PP-ren partetik, ez? Orduan uste dut EAJ-ak ondo jakin izan duela bozka hoiek bereganatzen alderdi aurpegi askotako alderdi bat bihurtzen, ideologia definituri gabekoa kalera begira, baina agenda oso konkretua ikuspuntu neoliberal batetik, baina proiektatzen duen anistasun horren bidez lortzen du erakartzea sektorez berdinak, eta bueno, berez ere retroalimentatzen den dinamika bada, zaldi irabazlea bihurtu eta desideologizatuta duen sektore batzuen bozka ere hartu, ez? Orduan hori da bia puntua, eta guk hori badakigu, eta hori aldatzea da gure helburu, baina badakigu aldaketa soziologiko eta politiko sakonek denbora behar dutela. Horregatik gure lehenengo urratza izango da hauteskunde hauetan Bizkaiko gizarteari argitasunez helaraztea mezu bat. Bizkaia ez da eskuindarra, Bizkaia aurrerakoia da, Bizkaiaren gehiengo politiko eta soziologikoa ezkertiarra da, eta ez da logikoa, anomalia bada, eskuineko alderdi bat alako hegemonia izatea. Eta diskurso horren bidez, eta egingo ditugun proposamen sozialen bidez, uste dugu, lehenengo urratsa emango dugula, hain zuzen ere, egoera hori aldatzen, eta hegemonia berriak eraikitzen. Guk trasladatu nahi dugun mezua, hauteskunde emaitzekin, izango da, partidua badago, eta hemen Bizkaian agian ez da maituko maiatzaren 29an PNV-ren hegemonia, baina maituko da hegemonia hori fenomeno eztabaida ezinatzat jotzea. Hor kudeaketa, pentsatzen dugu funtsezko elementua dela, noski, nola baloratzen duzu azken legealdian EAJ PSE foru gobernuak egin duen lana, eta honekin batera, galdera orokorra den arren, zeintzu dira Bizkaiaren behar nagusienak azken batean? Bi gauzak lotuta daude, azken finean behar duguna da egin ez dana, ez? Guk esaten dugu Bizkaian hiru gauza behar ditugu. Lehenengo eta behin munduan gertatzen ari denaren inguruan azterketa egoki bat, horrek inpaktua daukalako gurean ere. Munduan krisi bat bestearen atzean ikusten ari gara, baina ez dira fenomeno isolatuak, ez dira eguraldi kontuak, ez dira odeiak edo ekaitzak, dira azken finean krisi bakar baten edo transizio handi baten adierazpen ezberdinak. Eta horrek enplazatzen gaitu gure politikak egiteko moduak aldaketa garaiak dira eta aldaketak onartu eta kudeatu egin behar ditugu jendearen mesederako jartzeko. Horrek eskatzen du lidergoa eta horrek eskatzen du gainera instituzioak babes izaera berreskuratzea, jendea instituzioetan babes sare bat ikustea. Azterketa egoki hori egin ondoren behar dugu ere gobernantza eredu berri bat, jendeak konfidantza galdu du instituzioetan, jendeak urrundu da politikatik, jendea pasibitatean, edo inkluso beste toki batean, hemen zorien zain beste, baina irtenbide fascistetan ikusten ari da gaurko ezin egonaren aurrean irtenbidea, eta pensatzen dugu gobernantza eredu garden, parte hartzaile eta eredugarri bat behar dugula, gaurkoz Bizkaian ez daukaguna. Eta hirugarrena noski beste motako politika batzuk, behar dugu azterketa egoki bat, behar dugu gobernantza eredu berri bat, politika egiteko modu berri bat, baina betere politika berria konteniduak oso importantea dira, eta hor guk labur biltzen dugu bi kontzeptuetan, alde batetik plano sozioekonomikoan Bizkaiak berreskuratu behar du garai batean izan zuen lidergo ekonomikoa, eta hori egin behar du industria teknologiko, soziala eta ekologikoan oinarrituta, industria 5.0 deitzen dugun industria ereduan, eta beste aldetik horrekin batera abanguardiako politika sozialak garatzeko gaitasuna izan behar dugu. Lehen esaten nuen moduan Bizkaia aurrerakoia delako eta munduan egiten ari dira
oso gauza interesgarriak datozen aldaketa hauei aurre egiteko, eta gu izan behar gara politika, abanguardia politika, horiek politikari modernuenak eta politika ausartenak gauzatzeko gai. Hori da behar duguna, eta hori behar dugu, hori ez delako egin. Aipatu duzu gestioa eta gauza da gestio ona, eta beste gauza gestioare onaren percepzioa. Uste gu Bizkaian gestio ona ez dela egon, uste dut eskema eta parametro oso zaharkituetan kudeatu direla hemengo instituzioak, jungaitezke atal esatal, fiskalitatetik mugikortasunera, eta ikusten dugu hor eskema oso zaharkituak emoten ari dela, eta Bizkaian oraindik baldin badauzkagu indikadore sozioekonomiko batzuk, estatuarenak hobea baino beak direnak, azken finean inertzia historiko-ekonomiko baten ondorioa da, guk aipatu dugu lehen industriaren beharra, behar dugu bultza bat emotea gure ehun industriala, oraindik ere mantentzen dugu zeo zer, eta horri esker gure datu batzuk estatuko baino hobeak dira, baina adierazle adierazgarriak ere baude, langabezi tasa altua, ikerkuntza eta garapenan inbertsio eskasa, industriaren gainbera, eta bar luze bat. Orduan, bueno, uste dugu asko dago egiteko, garai hauek bereziki garrantzitsua direlako politikatik lema ondo heltzeko eta norabidea ondo finkatzeko transizioa datozelako, ez? Mm-hmm. Aldaketak esan duzu beharrezkoa dira, onartu egin behar da hori eta kudeatu egin behar da ondoren egoera. Klima aldaketari aurre egitea eta transizio energetikoa gauzatzea beharrezkoa dela esaterakoan, esan liteke adostasunak hasi erabatekoa dela, baina ondoren ezarri beharreko neurrien inguruan ez da, ba, determinazioa edo ez da hainemankorra, zen neurri hartzea defendatzen du EH Bilduk? Ba, bueno, egia da, gai oso zabala da, ez? Ez dauko denbora asko sakontasunez aritzeko, baina lehenengo zetabin konstatazio bat aipatu duzu aldaketa klimatikoaren inguruko adostasuna dagoela, onarpenari dagokionez, baina harrigarria irutzen zaiguna, zera da, egun batean larrialdi klimatikoa dago, aldarrikatzen duzu Bizkaiko Foru Aldunditik, edo Eusko Jaurlaritzaren partetik, eta horrengo egunean gauzak egiten jarraitzen duzu beti bezala, ez? Ezer gertatu izan ez balitz bezala, guk uste dugu, entzun behar dugula esaten duguna, gu geuk esaten duguna. Eta larrialdi baten egoeran baldin bagaude, pues horrek esan nahi du, aldaketa sakonak eman behar dugu, eta zehar lerro bihurtu behar dela, aldaketa horren kontrako borroka, ez? Bizkaian dana dago egin gabe, energiatik lehenengo sektoreraino. Eta uste dugu legealdi honetan gai zentral bat izango dela. Garraioa adibidez, bueno, ikusiko dugu nola datozen asteotan irekiko dira errail berriak Errontegiko zubian, nola Aldundiaren proposamena dira errepide gehiago egitea, edo abiadura handiko trenak, azkenean hormigoia eta kotxe pribatua. Hor paradigma aldatu behar da, ez? Eta jungintezke atalez atal erakusteko nola, bai, onartzen da aldaketa klimatikoa hemen daukagula, krisi klimatikoa eta aurrean gaudela, transizio energetiko eta ekologiko bat egin behar dela, baina gero lengo politikekin erantzuten dela egoerari, eta hori da hain zuzen ere EH Bilduk aldatzea proposatzen duena, eta aldaketa klimatikoaren kontrako eta ekologiaren aldeko politikak gure agendaren zentralidadean kokatzea. Esan duzun bezala, gaiaz sakonki hitz egiteko denbora luzea beharko genuke, hemen gerturapen bat. Bilbori aipamen bat, Punta Zorrotzarako plana aurkeztu dudalak, egoki alda, zein da EH Bilduren apustu eremu honetarako? Ba, asko itxe ingo dugu, Punta Zorrozaz, kanpaino enten, uste dut horre konfluitzen direla faktorez berniak, justu hain zuzen, oain itxe egiten ari ginen, ez? Begira, guk kanpaino enten, bueno, akuñatu dugu esaldi bat, uste dut ondo aderazten duela egoera, ez? Esaten duguna da, mugikortasun beharrak arintzeko, jendea egunero bere lanpostuak dauden tokitera mugitu ordez, jendearen lanpostuak jendea dagoen tokitera eraman behar dugula. Eta Punta Zorrozan egin nahi duguna, zuzen ere, horixe da. Pentsatzen dugu Bilbo hondian egon behar dela esparru bat jarduera produktiboa kokatzeko, pentsatzen dugu industria 5.0 hori bizitza kalitatearekin bateragarria dena Bilbo hondian ere espazio bat eduki behar duela, eta gure proposamena da Punta Zorrozan eta Punta Zorrozaren ondoan dauden bi aldeetan dauden, alde bateri Zorrozaurre eta beste aldetik Barakaldoko Burtzena auzoan dagoen parke enpresarial bat batzea eta Bizkaian egitea parke teknologiko erraldoi bat, industria 5.0 horretan oinarrituta. Hor daukagu Molinos Baskoseko eraikina, monumentu bat gaur gaurkoz abandonatuta dagoena, eta hori berritu nahiko genuke eta paper bat emotea. Zonaldean ondare industrialeko beste aztarna potentea badaude, eta bueno, ingurune osoa babestu beharko zen era batera garri batean
jarduera ekonomikoarekin, eta gainera hor bertan daukagu Renfeko zebat lerroa, beraz garraioaren kontua konponduta egongo zen, guk proposatzen dugu lurperatzea. Beraz, parke teknologiko bat, Renfe trenbidea lurperatuta, ondare industrialaren berreskurapena, pentsatzen dugu hori Bilbo eta Bilbo hirigune osoko eraldaketa prozesuan eta gure nortasun industriala eta industriak eskaintzen digun bizitza kalitatea eta kalitatezko enplegua berreskuratzearen bidean mugarri bat izan daitekela. Beno, bitartean esango dugu, gure herria gero eta anitzagoa dela eta injustu Bilbo handia izan litekela horren adierazle handienetako bat edo, nola kudeatu behar da aniztasun guzti hori, migrazioak dakarren eskenatokia? Bueno, migrazioa gurean, era ezberdinetaz definitu dezakegu fenomeno hori, baina lehenengo eta behin baiestatu behar duguna da, errealitate bat dela. Hor daukagun errealitate bat, eta uka ezina da. Guk pentsatzen dugu, jendea migratzeko eskubidea daukala, zin zaizkiola muga jarri, jendea mugitzeko eskubidea dauka, eta gero gizartean ondo onartuak eta partaide bihurtzeko prozesuak antolatu egin behar direla. Guk uste dugu gurean bizi diren pertsona guztiek eskubide berberak dituztela, eta hori aintzat hartu beharko dugula. Eta gero, evidentea da, elkar eragiteko prozesu bat egongo dela, jatorri ezberdinetako jendea konfluitzen da Euskal Herrian, hemen bertan badago kultura propio bat, berez anitza dena eta prozesu evolutibo propioa izan duena, eta bueno, ez dela euskal kultura puru bat esan dezakegu, baizik eta zerbait dinamikoa badela, eta kultur berri hauek dinamismo horri beste bultzada bat emango diote, eta interaktuazio horretik euskal kultura berritua eta modernua agertuko da. Orduan, bi dimentsio daude, alde batetik soziala, ekonomikoa eta aurre egin behar zaio fenomen hori eskuzabaltasunetik, eta bestaldetik kulturalki ulertu behar dugu euskaltasunaren dinamismo horretan ekarpen berriak ere jasotzen ari garela. Bizkaiko eskualdei aipamen bat, non daude behar handienak? Horre aurre kanpainan esaterako salatu duzue aiotak mehatzaldea nolabait abandonatuta duela edo lehentasunen artean ez duela edo azken postuan legokela, zein da apur bat argazkia Bizkaiko eskualdei begiratuta? Ba, ni ezkerraldekoa izan da, eta azken urteotan instituzioetan ere ezkerraren aldeko dinamika ezberdinak martxan jartzen lagundu dudanez, ba, beti eukidut ezkerraldearen bazterketaren percepzioa, ez? Horre ezkerraldea izan zen, lehen aipatu Bizkaia industrializazio motorra izan zela, eta justu epizentroa ezkerraldean egon zen, eta askotan esaten nuen EAJaren txat Euskal Herria edo Euskadi zetaz amaitzen zela Basurton, ez? Ezkerraldeko bazterketa hori adierazteko, baina egia esan azken hilabetetan Bizkaian zehar ibili naiz jende askorekin hitz egin dut eta konturatu naiz, bueno, Basurton eta beste aldetik ere Boluetan amaitzen dela, porque ematen du Bizkaiaren anistazuna eta Bizkaien eskualde ezberdinetako izaera ez dela aintzat hartzen, ez? Beti esaten dut kontuz ez pentsatzeko hemen errua Bilbokoa dela edo Bilbotarrena dela, ze Bilboko jendeak sekulako arazoa ditu eta segurazki termino sozioekonomikoetan baldintza okerrenak hemen Bilbon bertan daude. Orduan kontua ez da Bilbo eskualdeen kontra, baina bai egonda mentalitate bat Bilboko hainbat tokitan, Bilboko hainbat dorretan eta Bilboko hainbat eraikin eta bulegoetan jarri duela politika guztiaren helburua, ez? Eta hori ez da horrela. Bizkaia txikia da, Zabaleran, baina Bizkaia oso anitza da, eskualde bakoitza badauka bere nortasuna, eskualde bakoitza euki behar du bere antolaketa, bere garraioaren antolaketa, bere zerbitzuen antolaketa, bere eredu ekonomikoa definitzeko gaitasuna, eta guk egiten dugu apostu bat Bizkaia polizentriko bat antolatzeko, sare bat zeinaren nodo ezberdinak egongo dira eta nodo bakoitza, eskualde bakoitza edukiko du proiektu estrategiko bat eta proiektu estrategiko hori aurrera eramateko baliabide publikoak. Hori da gure eskaintza eta noski Bizkaiko izaera existitzen da, Bizkaiko nortasuna existitzen da, bizkaitarrok arro gaude gure herrialdeaz eta horren pertenentziaz ere arro gaude, baina anistasunare aintzat euki behar dugu, batez ere bizkaitar guztiek aukera berberak, zerbitzu berberak eta irtenbide ekonomiko berberak behintzat aukerai dagokionez izan alizateko. Abia puntuan helburuen artean bigarren postuan aipatu duzu gobernantza eredu berri bat bultzatzea, lor daiteke uste duzue herritarrek instituzioekiko konfidantza berreskuratzea?
Lortzen ari gara eskala batean Bizkaian ere, adibidez Bakion, adibidez Orduñan, adibidez Lemoan, hor zonalde hoietan, herri hoietan, EH Bildu heldu zen instituzioetara eta buelta eman zion gobernantza ereduari, kaso batzuetan hor edo Txandion edo beste toki batzuetan topatu genituen instituzioak ustuta zeudela, diruz ustuta eta sinesgarritasun ustuta EAJaren kudeaketa eskasaren ondorioz, eta hor proiektuak aktibatu egin dira, hor kudeaketa gardena eta eraginkorra aktibatu egin da, hiritarron inplikazioa bilatu egin da, eta neurri batean buelta eman zaio horri, ez? Egia da, ez da soilik egin behar tokiko eskala horretan, ze azken finean denok komunikabidetan eta beste maila batzuetan ikusten dugunaren eragina pairatzen dugu. Orduan oso importantea da instituzioek sinesgarritasun hori berreskuratzea eta herri eskalan egin duguna uste dugu Bizkaia eskalan da Euskal Herri eskalan egin daitekeela. Hortarako behar da postu instituzionaletan dagoen jendearen portaera eredugarri bat, termino politiko eta ekonomikoetan, ustelkeriaren aurrean eta bar, behar da gardentasuna, informazioa, behar da parte hartzea, eta behar da instituzioen izaera berreskuratzea jendearen arazoak konpontzeko tresna bezala ikusiak izateko. Instituzioek aurre egin behar diote zerbitzu publikoen defendatzeari eta hobetzeari, instituzioetatik jendea ikusi behar ditu erantzunak etxe bizitzaren problemaren aurrean, osasunaren arazoaren aurrean, inflazioaren problemaren aurrean, instituzioak horre egon behar dira eta jendeak ikusi behar duena da instituzioetatik konponbideak etortzen direla. Beraz, alde batetik instituzioak kudeatzen dituzten pertsonen portaera eredugarri izan behar da eta beste aldetik instituzioen gertutasuna eta arazoak konpontzeko gaitasuna behin eta berriro agerian gelditu behar da jendearen txat, eta uste dugu horrela aukera dagoela beste transformazio batzuekin batera maila ekonomikoan eta beste eskala batzuetan ere, baina horrela berreskuratuko dugula gutxi gora bera edo neurri batean instituzioekiko konfidantza, eta azken finean ez da soilik instituzioen papera, ez da gizartearen papera, hau da arazo hauei aurre egin behar dugu era kolektibo batean. Tentaldia dago, individualismoaren tentaldia dago, norbera bere burua salbatzeko tentaldia, eta hori oso arriskutsua dago, horrek ondamen dira eramaten gaitu. Aldaketa garai hauetan ikusi behar dugu irtenbide kolektiboaren beharra, eta hor instituzioak, baina soilik instituzioak, gizarte osoak paper bat eduki behar du. Zerbitzu publikoak aipatuta, nabarmena da Osakidetzaren inguruko kezka gero eta handiagoa dela, Gasteizko parlamentuan erruz aritu zarete honen inguruan azken hilabete luzeetan. Ez da Aldundiaren ardura edo eskumena bete-betean, baina zerbait ere egin liteke Bizkaiko Aldunditik? Bueno, gure ustez Osakidetzan gertatzen ari dena bi dimensio dauka. Alde batetik bada arazo bat berez, osasuna oso gai garrantzitsua delako, eta osasun zerbitzuak okerrera jutea oso larria da berez. Eta bestaldetik bada adibide bat, kudeak eta EAJaren kudeaketaren adibide bat. Eta askotan esan dugu, lehen aipatu dugu plano sozioekonomikoetan dinamika inertzial batean gaudela, oda lehen aldian izan dako indarretik oraindik mugimenduan gaudela, baina berez bultzada amaitu egin da. Eta kudeatzeko gaitasun hori ez da benetan garai batean proiektatu dena, eta askotan arazoak daudenean azal arazten dira benetan arazoiek eta indar eta gaitasun falta, ez. Eta Osakidetza izan da garai batean arrotasun kolektiboaren ikur bat, pentsatzen genuen, bueno, herri bezala sekulako osasun zerbitzua genitula, baina azken hamarkadatan hor ez inbertitzearen eta gauzak gaizki egitearen ondorioz heldu gara gauden egoeratara, ez. Beraz, bai, Osakidetza horrela dago eta horrela percibitzen ari da, baina residentziak, zaharren egoitzak aztertzen baditugu antzeko zerbait, eta garraio zerbitzuak antzeko zerbait, horiek bai dira Aldundiaren eskuntza, edo fiskalia aztertzen badugu ikusten dugu oso eredu neoliberali erantzuten zaio fiskalitatearen kudeatzeari. Orduan bai, Osakidetza oso larria da, eta hor esan duzun moduan legebiltzarrean ekimen ezberdinak aktibatu ditugu arazo bera konpontzeko, baina Osakidetzak oso ondo islatzen du zerbitzu publikoak EAJak gaizki kudeatzearen eredua zein den, ez?
Beno, hortxe mai gainean gako ezberdinak mugikortasunari egin diozu aipamenen bat, baina luze eta zabal mintzatu gintezke gaiaz, fiskalitatea baita ere, baina tira, denbora agortuz doa, eta euskarari egin nahi diogu aipamen bat, Uliazpiko auziaren ostean Erandioko udaltzainaren auzia iritsi da, epaitegi batek ebatzi du bebi euskara maila ez dela beharrezkoa udaltzainoren kasuan. Beno, kezkagarria dira, auzitegietan hizkuntza eskakizunen inguruan eta hartzen ari diren erabakiak. Bai, ez dira erabaki isolatuak, gure ustez hainbat sektore politiko eta sindikalek hartu dute euskararen kontrako bide hori eta nola ez Espainiako epaileek edo epaile batzuk bentzat ba gogoz ekin diote lan hori jarraitzeari, ez, eta ikusten ari gara epaileak errepikatzen ari direla. Nire ustez euskal gizartearen erantzuna ezin du soilik izan kritika, ezin gaitezke kritikan gelditu, ezin da izan daukagunari eustea edo defendatzea, baizik eta haratago jotea, uste dugu euskaldunizazioan urratze ausartak eman behar direla, besteak beste hezkuntza esparrutik, baina orokorrean sektorea aspaldik murgiluta, euskalgintza sektorea aspaldi murgiluta dago hausnarketa sakon batean, eta gure erantzuna izan behar da alde batetik kritika politikoa, ze epai hoiei aurre egitea, horren atzean dagoena salatzea, baina baita ere artikulatzea tresna berriak euskarari dagokion papera, protagonismoa eta aurrerapena emoteaz. Ze azken finean euskal gizartea uste dut konprometituta dagoela euskararen berreskupenarekin, eta erantzunik onena izango da bultzada berriak emotea euskalduntze eta berre euskalduntze prozesuari eta batez ere erabilpen prozesuari, ez? Bueno, badugu denbora pixkat, beraz, fiskalitatea ere aipatuko dugu, gaiaren inguruan maiz entzun zaitugu, balorazio eta iritziak plazaratzen, ematen du ez dela lortzen ez da, progresibitate hori, gehien duenak gehiago ordain dezala, Bizkaian ere, aberastasuna handia egonik, ez da norabide horretan neurririk hartzen, eman daiteke pausua, lor daiteke fiskalitate progresibo bat? Bai, jende askoentzat fiskalitatea gauza oso abstraktua da, ez? Baina lehen aipatu dugun mundu mailako aldaketetan, nik uste dut paper oso importante dauka mundu mailan fiskalitatean eman diren atzera pausuak. Ze gero eta fiskalitate malguagoa dago, gero eta fiskalitate aberatzen aldeko fiskalitatea daukagu mundu mailan, eta horrek esan nahi duena instituzio ezberdinek ez dauzkatela baliabide ekonomiko nahikorik hiritarroi behar dituzten zerbitzuak emotea, eta hori pertzibitzen da, ez? Jendea pertzibitzen da publikoa ahultzen ari dela, zerbitzu publikoak ahultzen ari dela, eta hor sortzen ari da ezin egon bat, ez? Uste dugu mundu mailan jendea kabreatuta dagoela, alde batetik fiskalitateak eragindako efektu hoiengatik, beste aldetik soldaten kontrako erasoaldeengatik, eta bien bitartean ikusten dugu nola aberatsak gero eta aberatsagoak diren, ez? Gurean ere horrek irakurketa badoka, uste dugu fiskalitatean aldaketa sakonak eman daitezkela, eta sakonak eta zehatzak. Pentsatzen dugu progresibitatean sakondu behar dugu, hau da gehien daukana gehiago ordaindu behar duela, hori printzipio onartuta dago, baina areagotu egin behar dela progresibitate hori, eta inkorporatu egin behar dira elementu berriak, adibidez fiskalitatetik, etxe bizitzaren aferari erantzun bat eman alzaio, alokaeren fiskalitatearen inguruko neurriak hartzen, edo baita ere, aipatzen genuen transizio ekosoziala eta transizio ekologikoa eta aldaketa klimatiko hori aurre egiteko neurriz berdinak planteatu daitezke fiskalitatea berde deitzen den esparrutik, ez. Beraz, guk uste dugu bai, eta enpresek lortzen dituzten etekinen inguruan ere, ba, zama fiskala areagotu egin daiteke, ez? Beraz, uste dugu fiskalitatea helburu ezberdinak bete ditzakela, alde batetik zerbitzu publikoak mantentzeko dirua emotea, diru bilketaren bidez, aberastasuna berbanatzea, eta baita ere instituzioi baliabideak emotea jardura ekonomikoa bultzatzeko. Gu pentsatzen dugu, askotan eskerrari leporatzen zaio bakarrik berbanak eta hitz egiten dugula, ez? Guk uste dugu aberastasuna sortzea zere hitz egin behar dugula, eta gure proposamena oso zentratuta dago gure izaera industriala berreskuratzean, eta hortarako neurri ezberdinak proposatzen ditugu, ba hain zuzen ere hortarako ikerkuntza eta garapenerako, ezagupenaren gizarte bat sortzeko, unibertsitatetik hezkuntza sistematik ere hortarako ere behar da dirua, ez? Beraz, berbanatzea, ekonomia sustatzea eta zerbitzu publikoak finantziatzea, progresibitatea areagotzen eta fiskalitate eredu berriak indarrean jartzen. Proposamenak hor daude ikusiko.